Osasun mentalaz eta batez ere suizidioa hitz egiteko makina bat oztopo eta ezintasun daude gizartean, baina zergatik? Munduko Osasun Erakundeak adierazi duenez, gaiari buruz hitz egitea onuragarria da prebentziorako. Hau da, suizidioari buruz hitz egiteak ez du jarrera bultzatzen. Ez da erraza gaia egoki tratatzea eta hedabideetan ere ez zaio behar duen tokia ematen, baina gaiaz ez hitz egiteak ez du arazoa desagerrarazten. Euskal Autonomia Erkidegoan 2 egunean behin egiten du pertsona batek bere buruaz beste, eta beste hainbatek saiakera. Eustaten datuek diotenez, 184 pertsonak egin zuten haien buruaz beste erkidegoan 2020an. Pandemia iritsi aurreko urtearekin alderatuta, 130 igo zen zenbatekoa. Eta 2021eko datu ofizialik oraindik ez dagoen arren, Eustaten lehen saililekoko behin-behineko datuak dio 78 pertsonak egin zutela bere buruaz beste. Adituek ohartarazi dute pandemiaren eraginez suizidio tasak gora egin duela. Esan behar da 2019an Euskadiko prebentzio sistema jarri zela martxan eta egun hainbat direla laguntza eskatzeko bideak. Suizidioaren kontrako telefonoa, Gipuzkoako itxaropenaren telefonoa, betirako programa edo larrialdietarako zenbakia. Bestetik, Hego Euskal Herrian 3 elkarte ere badaude, Aidatu, Biziraun eta Besarkada, eta online jarri daiteke haiekin harremanetan, sare sozialen bitartez edota posta elektronikoz. Horregatik guztiarengatik gaur profesional batekin egin nahi izan dugu hitzordua. Nagore Aranburu psikologoarekin geratu gara. Bueno, Nagore, orain dela urtebete justu egon ginen hemen, ordurako pandemiak bere bidea hartuta zekan, 9 hilabete pasau ziran, eta hasi ginen sumatzen ezta pandemiak ondorixo batzuk ekarriko zitula, baita gure buru osasunian bebai. Pentsatzen dut ordutik bide hau aztertzen jarraitu dozula, ezta? Bai, egiz esan urtebete pasada eta nik esango nuke okerrera egin dauela. Osasun mentalak orokorrian datu kezkagarriak agertzen die, ez? Antsiedadia dauneko 43ko hau estatu mailan, depresioa 118, jendiak angustiakin bizi dau hau, beldurra dago, hori ez, errezi gertzen da jende artean, eta nire ustez esanguratsua da hau dana, ez? Eta osasun mentala bera, ez? Mahai gainean ipini behar dugu, eta hartu behar die neurri zehatzak, ez? Momentu honetan ikuste dut datu hauek okertzera joeteko joera baldin badago, orain dela momentua, neurriak hartzeko eta plan bat, ez, egiteko eta plan integral horretan ikusteko zeintzuk diren moduak udana bideratzen hasteko. Emon dituzu datu batzuk, ansiedadea, depresioa, urten eran beste batzuk dira suizidio tasanak, gisa da sarri ez dela gai hau lantzen, baina datu kezkagarrixak. Uste duzu pandemiak berak areagotu dabela suizidio tasa? Bai, nik uste dut lotura zuzen badagola kasu honetan, eta posten naiz zuk hau ataratzea, gai tabu bat izan da beti, eta pandemiak hau areagotu egin dau. Adibidez, datu batzuk emotiarren, estatu mailan aurreko urtearekiko datuekin konparauta 3,7 igo da. Honek esan nahi da gutxi gora bera 10 pertsonek bere buruaz beste egiten dabela. Egunero? Egunero. Eta gaztien kasuan, 15 urte, 29 urte bitarte horretako gaztiek, portzentaia 250 igo da.
eta batzuk esaten dabe hau dela pandemia izila. Ze datuak ez die publiko egiten, ez da honi buruz hitz egiten, eta errealitate gordin baten egunero, gaztien heriotza naturala ez dan beste heriotzen artean, hau da kausarik printzipalena. Niretzat oso kezkagarri da. Hain estigmatizatuta dago, bai, suizidioen gai hau, egia esan, poblaziotik pertsona guztiak momenturen baten eukidabe ideia suizidaren bat. Horrek ez dago esan nahi hori egitera joango danik. Baina bizitza eta heriotza batera doiez. Eta ideia suizidak dituenak konpartitzera bere asmo hau edo bere inkietude hau konpartitzera heltzen bada norbaitekin adibidez etxien, niretzat oso importantea da hori jasotzia, baina inongo aholkurik eman barik. Bai? Askotan jotzen dugu esatera, baina animatu, hau pasako da, zuk aldozu, ez? Adibide modura, esate minbizia daukan norbaiti ez dut hau esango ez izan minbizirik, ez? Kasu honetan bez, ez dut hau esango ez izan preokupaziorik, ez? Beste barik jaso aldugu, eta niretzat importantie da modu natural baten hau jasotzia eta behar dan moduan bideratzia. Ze, justo hau da oso importantie, hainbat heriotza aldie prebenidu, baldin eta momentuan jartzen bat ditugu behar dien neurriak. Suizidioz hildien hilbada gazte bat bere gurasoek adibidez sekulako kulpa sentitzen dabe eta estigma be bai. Zer jendiak ondinok ez daki zelan gerturatu familia horrengana, ez? Orduan hor badaukagu zelan prebenidu eta gero gertatu ostien be bai zelan landu, zelan lan egin komunitatean familia horiekin. Ikusten dugu be bai, zenbat eta familia vulnerableagoa izan, adibidez langabezian badago, edo eskazia materialan badago, pertsona horiek vulnerableagoak die, psikofarmako gehiago konsumitzen dabe, eta hau ez dut uste modua danik, psikofarmakoen erabilpena izugarri igo da, eta jendeak hartzen ditu, baina benetan lanketa bat egin barik pertsonala dana, eta erramientak eduki barik, momentu horretan bere egoera psikologikoari beste buelta bat emoteko. Eta orduan, hezkuntza, arlo soziala eta profesional askoz gehiago, eta formatuak bebai, ze askotan niri etortzea eta jentia izaten. Eske osasun publikora deitu dut, monduztie zita eta oso tarte handiegia dien niretzat eta behar dut laguntzaia. Klau, gero gertatzen da bebai, hemen gazenok lan ez gainezka gauzela, ez? Eta dozeinek gaineraz daukala dirurik, pribatuki kosteetako saioak, orduan uste dut daukagu zen sistema publikoak erdi ez, ja kolapsatuta dago zela, eta honi buelta bat eman bilako. Badakit zaila dela pandemia egoera honetan eta hitz egiten ari garen gauzak kontuan hartuta argizpi batzuk edo alderdi positibo batzuk topatzia, baina galdetu nahi dutzutia zure ustez pandemia egoera honek balio izan daben osasun mentala mahai gainera ekartzeko eta dakan garrantziaz jabetzeko. Aukera bada, eta nik uste dut horretaz kontziente garenok hau behin da berriro mahai gaineratu behar dugula, komunikabideen arlotik bebaizuek zer esan handia daukazue, ez? Tema hau bere rigurosidadez, zelan esaten eba modu natural baten, baina behar dau rigurosidade handia. Ze mito batzuk dago ondinok, ez? Mito faltsu batzuk. Adibidez, eske hitz egiten badugu gai honi buruz, orduan jentia hasiko da gehiago egiten. Hau faltsua da. Edo, suizidiora heltzen dien pertsonak da trastorno mental bat daukiela.
hau bai da faltsu, mito faltsu bat. Horrelako gauzak desmontatzia oso importantie da. Eta orduan, nik uste dut, gai hau, zabaldu behar dela, eta hitz egin behar dela, eta adibidez horrelako aukerak aprobetxa behar dugu zela, baina behar den modura. Ez alarma bat pizteko, edo morboa pizteko, edo aholku merkiak emateko, bai? Jakin behar dela zelan heldu gai honi, baina egin behar dugula, eta orain daukagula sekulako aukera honi batzeko. Suizidioa beti egon da gizarte guztietan, eta aurreko mendei begira, bai egon da. Eta garaia da gai honi heltzeko eta argitasuna jartzeko. Oso ondo Nagore, mila esker atiak zabaltzearren. Ez da zergaitik, hurrengora arte.